Bueno, Juan Luis, izena eta apellido esan zentratako. Nire izena, Juan Luis Izagirre Paguaga, Kalzakorta Arriola. Kafeko semea. Bai, kafeko semea. Aitzitza zan kafekoe eta muma zan astobizekue. Juan Luis, zuke probak bizitzen zen, ume denpora, kafin taberri izan, da zelan ikusten duzu gordun ze plazauetako movimentu hor tabernatik probak, ze mundu, proba mundu. Ni larreinak horretan, baina ordu notezin probak udaletxiek jartzen zituen. Dautezin premisuek, ez dakit, zapatu domekan da holan. Zapatu domeki, bat ez be. Eta baitza gero joku epotezien, desapizue bat abestien. Eta gortana, gabetan be, jente atxoaneko patxi teotezien, guztize zaintzen, jaborik eta ez dezien bota kalzadan. Nik azte denporan, jokoe asko otezan, jokoe eta gero premisuek udaletxek ipintzeztunek. Da antolazen zituen udaletxe berak eta gero kuadrilla pepesto, nik Anastasio Espilla eta eutezien Arguraitxe eta Jose Maria Ixerdi, da horrek, ez da nik dozen erdi lagun, ero geixa, diru beti pintxe ben, eta gero hiru bazten, ero galdu, ero parra itxe ben. Udaletxek ez dakit izarko proten motzen, baina bentsete udaletxek eurien eskuen lagate ban igual organizetan probak. Kaltzadie, zure gutan kaltzadie, platano bideon kaltzadie onutzu egun, ez da? Bai, ni pentsetot inzala, nire gomutan, kaltzada lauren bat atrasau gora. Bera hogen lehen. Ze udaletxe errezanien 1909 da berrota amaseixen, gero udaletxe barrixe, orduko barrixe, arkudune, inzen pizkat gora hoa. Bestian atzi egun lekuen, bestian aurri jartu zen. Eta orduan leku plazadi inzen haundixo begatu eta untzelauren apentzetot inzala gorutz. Monte partera luzetu. Hemen kamino kontratik atzera bota. Udaletxe inda gero hori. Bai. Gero zuek, eta ja guretzat importantia da, antolatzailez ibiltzari itargi soziadik hainbat bihar egin niban berritxun, gaur egin iztago soziadarik, baina zuk tanto asko dugu zuz, eta egin guztu bizatu. Zeran akordo batzuen itiproak antolatzi edo ze? Ez dakipa, nik kabalgata batzuk egin gendu zen gero gehixuentzako dirubepe bat ezan eta aktibidade batzuk, gabon eta karbolia jarri, eta udaletxei laguntzeko, eta pentsau zen proba batzuk antolatzi. Eta horra, guk itargi elkartia sortu zen San Jose egunien, orduan jaizi izetezan, 1967 zen, martizan 19 zen. Eta lehenengo ingendu zen probak, antolatu gendu zena, Gran Premio Itargi, izen zen handik urte bide, 1969 zen. Eta gero ingendu zen, lehenengo urtie, gero bigarren kanpeonatu, hirugarrena, laugarrena, bosgarrena, eta zeigarrena, 1974. Ja, orduan, akordetetan azelan gagu zen, einde, bihar guztixek, adjudikazio guztixek, gauza guztixek, eta anezinoi sortu zen, maitzan emea zazpi zen, eta ez gendu nahi zen probak orduan suspendidu, baina gendu zen azkenen urte moduen, orduan zen 1974 azkenen urtie. Osea, 6 urtetan alkarren segi zen. Eta ordureko, gero, hartu emana gaunken lez itargi elkartiek Bilboko konsulo bat da amerikanuekin astronautoa diela eta itargin izena dela eta ez dela, da hango konsule, Bilboko konsule amerikanue, norteamerikanue, etortezan berretxure, beren Andriaz, egune hemen pasete ban, eta proba egunien, entregete zituen trofeuek hiru aztaliei. Bai, gonduke. Izena Gran Premio Itargi. Bai. Eta lehen gurtien pentsatot parrek ez gendu lehen, udaletxek ordein duan falta zana, beste urtietan 1.000 peseta orduko, oiniz da 1.000 peseta izar, baina 25.000 peseta diru eso horrete mazan, gero atza udaletxe emote guntzat. Guk antolatzen genuen, gaztu egeutan apagete gendu zen, entrada egeu kobrate gendu zen, eta gero likidazio itxe genuen udaletxiaz. Eta galtzie
zuerteten bazan, lehen gurtien izan salapestot bestietan, hiru hasi zen asko ez, baina bentsete positibo urtetek genuen, jaixi organizau eta udaletxe buruko minbeak gendu. Orduan jentetzi etortzen proba ikustera? Bai, bastante gente etortu zen. Ez dakin izan bat entrada unena gogoratzen. Baina, 300 lagun, 400, bai. Eta zenbat, ni nintzen da, zenbat pareja, justu edo izatzile, 300 egunetak izatzen, aste buru bi? Ez, egun bakarra, domeka bakarra, domeka atzaldien, izatezen. Da izatezen 3 pareja, batzu zen lantzimin bi huei, batak ortena González Santanderko izan. Eta beste batien burgo, igual berratxoko moduen, da gero Kiputxe beste bat izatezen. Inoz izatezen Gipuzko, Bizkaixe eta Santander. Horre, hiri guztarik hola baino gehiago altozik bertxun. Egun batek bakarra uste duzu zaba? Bai, nik penstote egun bateko domek atzaldi izatezen. Guk antolatzen gendune. Oin ostontzeko proba, gero honek joan egunen epe taberni eukenak, arepe ipinizitzun probak igual egun bixen ero. Baina gu egiten gendune domek atzaldi izatezen. Maitzeko domek atzalde bat. Zor zer, Ez. orduan, zariz izan banatzen ziren, diru kontu behitzetuzuz. Baduguzu horren zerik, testigantzarik edo... Ni daukaz imprentinera nik kartelak eta itxen itxun, eta badukaz kartel batzuk, programa batzuk orduko gordeta. Nize ez dakit erakustien egozu, baina oin nahi zuetati horrek, ero... Beste, nosoz nahi zu gehitzu, beste... Ez. Anekdotan bat edo... Esango nuke, ez dakit, irogeta 11.991 pestos, erretatu batzuk badaukaz, eta zelan urtain orduan faman handu xauken, eta etorre zen ona, eta, bueno, bera horren zan trofeuk erdi emoten, eta, bai, baukete horren erretatu argazkize urtain zelan orduan faman hauen. Eta beran urtainen idizepe, ez dakinik urtainen izenaz, Gipuzkotik etorre ziren. Oinizte, beran nabazin, beran anaizen batenak, baina urtainen izenaz. Berten izenaz, bera etorretzen gainera, baina gero hiri horrek burgeri mundu zen, bera zen burgo zaintzeko. Burgo ibizek gero bera idizek, burgo zarra. Ez dakit, bai. Bueno, eta gero utxe entera ona. Bueno,